Ura, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Amatxo maitia, Porlanak laualdotatik estalidu ibaia, eta jakina, ez landare, ez somorrorik. Bai, Eibar bezalako gune aski urbanizatuetan, aspaldian ibaiak ez ziren ez oso kontutan hartu. Ego ibai gaixoa, egorik gabe geldituko zen. Izena galduta eta izana ere bai, ze ibaia bera baino ubidea baita. Eta honek, ez aldu konponbiderik, ezin da ibaia berriz ere izan? Inguruko etxeak eta industriak kentzen ez baditugu, edo Eibar dagoen tokitik mugitzen ez badugu behintzen, nahikoa lan, alegia, ez egoera eta sor daitezkeen arazoak kudeatzea baino ez zaigu geratzen. Uholdea datorrenean adibidez, eragiten duen mina alik eta txikiena izan dadin. Hori bai, duela urte batzuk, zati honetan estalkia kendu zioten, baina... Ba, beste zati bati Porlana kentzen altzaio eta horrela pixkanaka... Bai, ongi legoke, eta ongi legoke ere curling olimpikoa zer den azalduko bazenit, ze hortxe ikusten ditu tramankuluak eta hemen nago kezkatuta. Bai, lasai, azalpenak ohituta nago ematen. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.